Ezin dintzan egon norbaiti itunketa batzuk egin barik. Hain zuzen, harto bero idoron eban alboan da, berari itandu neutzan. Entzuizu, angelek eskutik daroan mutiltzoa bere semea dau, bai jauna. Zein egazen hartu zen angel? Ez dakit, baina zigaz, ondo bizi dira, ezin nobeto, txalopa jaube handiak dituzu, aurtengo atuntzuan be nahi aina irabazi daroe, da eta zendaren mazteak barriz egunerota eta maiteago dabi alkar. Zeu be bere txarlopan ibiliko zara, ez jauna, nien nabilaren txalopan, edo bai, zelan da hori? Ara jauna, ni txarlopako patroianaz, danik darabiltan potina angelena da, berak beste bat darabil. Ah, lagun ona duzu bera, Ona, ez dago beste oiango gizonek bizkai guztian lagunentzat eta lagun estinarentzat. Arren, gora menak esatzeko hastia handia beharko neuke. Ta mainasi, ona izango da mainasi be. Gure maestria, zerutik jatxitako aingerua, estia baino estiagoa, bihotz ahondikoa, ongilea, etxekoia eta elizkoia bere senarra, bere umeak, bere elisea, arek ez dauka beste gauzarik behartxuren bati laguntzea espada. Herri guztiak gura deutxa, ia ba, tramanak be, ezagutzen dau berorik tramana, bai.